alde batetik jakiteko noiz hasi zen Euskal Herrian abeltzaintza, zen nolako ohiturak zituzten, adibidez animalekin hasi ziren abeltzaintza, ardiarekin, ala ahontzarekin, pia batera egon ziren, edota noiz hasi ziren behiak ukujuratzen, ala zaldiak, urrenkora guzti hori ezagutzeko alde batetik. Gero ere, hartzaileen ohiturak. Susmoa dago, ernalduta dauden ardiak baztertzen dituztela eta beste leku baten kuiatzen zituztela, kumeak ere amekin joaten zirela, segun eta ugalketa prozesuan zer zegoen, hori ere jakiteko. Eta gero ere zer jaten zuten. Segun eta non dauden, animaliak ere janaria desberdina da, orduan jakin dezakegu neolitikoko flora zelakoa zen. Topatzen dena kuiuratze hauetan da egitura berezi bat. Hartzaileen ohitura zen, hasiera baten kuiuratzen zituztenean ardiak adibidez, horrela hasten dira txisa eta kaga egiten, eta orduan gorotz guzti hori kentzeko egiten zuenak guztia batu eta erre. Zuhaitzen adarrekin eta erre. Horren urte poderioz, ikusten dira induzkeetan diralako geruza desberdinak, 3 geruza desberdin. Grisa, dela konbustio osoarena, hautza dena, gero halako karboikatz itxurako zerbait, eta gero azpian erregabeko geruza. Eta hori urteen poderioz ikusten da, zelan neolitikotik alkoholitikora jarraitzen da. Eta egiten duguna da, hartu kiskaldu gabeko zati horiek. Eta aztertzen duguna da, aztertzen dugu biomarkatzaileak, jakiteko ze animali ukujuratzen zen hor. Ze zaila da, jakitea ez badira zurrak topatzen ze animali ukujuratzen zen. Orduan hor biomarkatzaile desberdinak bilatuz, hausnarkarien artean bereizketa bat egiten ahalegintzen ari gara. Jakiteko ahontza den, ardia den, zaldia den, behia den, txerria eta guzti hori. Gaur egun topatu diren induzketa garrantzitsuenak horren inguruan daude gehienak Kantauriko mendilerroan. 4 dira nagusienak, bi dira los usos bat eta usos bi, eta bertan gehiena hori hausnarkariak, animalia hausnarkariak topatu dira, ardiak, ahuntzak, behiak, gero daukagu ere leku berdinean inguruan San Kristobaleko induzketare, eta bertan ere animali berdinak topatu dira, eta azken ere Peñalargan, ere dagoela alde mendilerro berdinean, eta bertan ere animali berdinak topatu dira, gehien bat hausnarkariak. Etorkizun erronkak izan gaur egungoa dira determinatzea eta bilatzea biomarkatzaile berriak. Arazo batzu ditugu adibidez, bereizteko ahuntza eta ardia oso antzekoa direlako. Orduan, bilatzen ari garen dena da, biomarkatzaile zehatz bat bereizteko gorotz hori ardiarena den ala ahuntza. Eta horretarako egiten duguna da gaur egungo gorotza bildu eta konparatu iaz neolitiko edo kalkolitiko gorotzarekin. Eta ikusi, hau biomarkatzaile hau ahuntzarena da, eta hemen ahuntzarena ikusten baldin badugu, sedimentu hori ahuntzarena da. Ez, ikusten dugu ardiarena, orduan. Bilatzen ari garena gaur egun da, biomarkatzaile berriak bereizteko gaur egungo espeziak ero konparatzeko prehistoriakoekin, eta horrela sailkatzeko hausnarkari desberdinak, ze gaur egungo erronka hor dago.